Jakesa Beberri miarriztarra enbata mugimendua bertzalearen sortzailetako bat izan zen duela mende erdi bat, eta badira 50 urte enbata astekariko editorialak idazten dituela. Badira ere 20 urte pasa, miarritzeko auzapez ordea dela koalizioan, zentrua, ezkerra eta eskuinarekin, gisa hontan lortu du Herriko Etxeak ikastola eta iparraldeko euskarazko lehen haurzaindegia eraikitzea eta baita kultura zabaltzea bertzeak bertze, bale biarritz kompainiarekin. Lanaren egilea pozik dago, filmak hitza askatzen baitu, eta kanpoko jendeak Ipar Euskal Herria ezagutzen albaitu. Egiazko obra da, Ramuntxo zoriondu behar da, nere bizia erakutsiz, Euskal Herriaren historiaren parte bat azaltzen baitu. Dokumentala frantsesez egina da, baina euskarazko azpidatziak baditu. Larun bata arte lan askoa gertuko da hemen Lapurdiko kostaldean erakusteko kalitateko telebista burutsua egin daitekela.